Bete eta erdi, daramatza erabat blokeatuta. Dojako elkarrizketa geldirik daudela dirudi. Israelek ez du ametitzen gerraren amaiera onartzera behartzen duen akordiorik. Armadakio erabateko garaipena lortzea duela helburu. Rusiari galerazi zitzaion bezala bestalde Israelek Eurovision kantu lehiaketan ez lukela parte hartu behar adierazi berri du Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak. Ikusleen telebotoan 13 herrialdeetan nagusituta Eurovision lehiaketa irabaztear izan zen Israelgo ordezkaria larunbateko lehiaketan. Espainiako irrati telebistak auditoria eskatu du bozka telematiko horren inguruan Bertzetxeberrian. Espainian eta beste 12 herrialdeetan gailendu zen Israel telebozkaren atalean adituen epaimahaiaren sailkapenean 15. lekuan zijoan arren eta Eurovision lehiaketa irabaztear izan zen bai soilik Austriako kantu irabazleak hartu zion aurrea azkenean. Radio Televisión Espainolak telebozkaren inguruko auditoria eskatu nahi du zehazki jakin nahi baitu herrialde bakoitzak jasotako boto kopurua zein izan zen. Eztabaidaren proposatu du Radio Televisión Espainolak UR erakundearen baitan gerrek telebotoa baldintzatzen ote duten aztertu ahal izateko. Bada testu inguru honetan eta kultur eragileekin egindako ekitaldian gaia hizpide hartu du Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak Errusiarekin hartu zen jarrera bera eskatu du Israelekin. Cuando se inició hace 3 años la invasión de Rusia a Ucrania, se le exigió la salida. Ukrainako inbasioa abiatutakoan Rusia Eurovisionetik kanpo geratu zen bezala ezin baita ontzat eman esan du Israelek parte hartzea kulturan ere ezin dira bi neurgailu desberdin erabili Sánchezek argudiatu duenez. Ukrainari buruz hitz egiteko bestalde gure arratsaldeko lauretan hasiko da Donald Trump eta Vladimir Putin Estatu Batuetako eta Rusiaren presidenteen arteko telefono deia. Trumpen hitzetan Ukrainako sarraskia geldiaraztea da bilera honen helburu nagusia eta dei horren atarian Europako lider nagusiekin ere hitz egin du Trumpek, Friedrich Merz, Giorgia Meloni, Emmanuel Macron eta Keir Starmer, Alemania, Italia, Frantzia eta Erresuma Batuko gobernuburuekin bilera garrantzitsua izango dela adierazi du Kremlinak ere eta Estatu Batuak bitartekaritzarekin Ukrainako helburuak modu bakoitzean lortzeko aukera egon litekeela. Bilera amaitutakoan, Volodymyr Zelenski Ukrainako presidentearekin eta ostera Europako aliekin hitz egin du. Trumpek horren aurretik, Leon Amalaugarren aita santuak harrera egin dio goiz honetan J.D. Vance Estatu Batuetako presidente ordeari Bart Zelenskirekin elkartu. Eta goizak gaur presitaren osteko hartu emanen garai berriaren inguruko akordioa itxikite Europako Batasunak eta Erresuma Batuak Londresen defentsa arloa ikasleen eta langileen estatusa eta arrantzaren alorrak